zan, gauza batea zan, bere, prentxaurreko ikusita, nik zuzenen ikusi nuen, eta esan, nola ez dio Mikel Valentzia Gipuzkoako Peñak nola ez dio omenaldi bat, ez? Eta, egin nahi ginen omenaldi xume bat, beha dan bezalakoa. Nik esan barra dauket, Gipuzkoan 17 peña gehala, 17 peña ofizial, ez? Atletikeko 17 peña gaur, etorriko genean 10-11 bat. Azkenen asten zehar da, osteguna da, eta aste beten antolatutako gauza da, ez? Baina, eskertzea etorri dian nahi, eta etorriz dian nahi ere, izatek Gipuzkoan atletizale askoa. Eskerrik asko, Jarri barko jatu, ezta? Bueno. Jarriko dizut, txapela. Jarri behar. Jarri baino hobeto, jantzi, ze oso ongi merezi duzulako, baina ez ordea bersoa irakurri gabe. Zuri gorri eredu urteetan balen, nola esan zurekin zeinen pozik gauden. Zale denon partetik mila esker zeren, Zumarragan jaiota zeleoia zaren. Zumarragan jaiota zeleoia zaren. Eskerrik asko, eskerrik asko. Eskerrik asko danoi, bakizu esan duen bezala atletikeko izango naizela beti, hemendik hil arte, eta, Gipuzkoan horren beste peina izatea, bai nerezat eta bai atletikentzat, gozaba, arraitikoa, eskerrik asko danoi.